hogeita mar urte baino gehiat duen enpresa bat da, enpresa familiar bat. Egurren munduan hasi zen baino hogeita mar urte. Gehien bat, baserriak konpontzen eta baserriak teilatuak egiten. Hori izan egoinen oinarria, horrela zin zen, hasiera batean oso egoera tradizional batean. Gero Europan eta munduan zer zebilen ikusita, hasi zen ja ingenieritza eta industrializazio bat egiten. Goingood Group da eraikin munduan egurrez lantzen duen enpresa bat. Eraikuntza industrializatu bat egiten duen enpresa bat, egurra, oinarri eta bezala daukona. Egoinek 170 langile ditu, 30 bat, 35 bat ingenieroak eta arkitektoak dira. Eta gehien bat hor jartzen dugu indar gehiena. Gure bezerori laguntzen nola diseinatu bereien eraikuntza egurrean egiteko eta era industrial batean egiteko. Egurra beti ikusi da bigarren nibeleko material bat bezala eraikuntza munduan. Hori ez da horrela, Europan eta munduan. Ideia bat emateko, eraikuntza Europan noko 40-50 egurrez egiten da. Estatuan ez da egiten euneko bira. Egoin izan da kapaza ikusteko eta ikasteko Europarrak zetan zabiltzaten. Eta pizkanaka teknologia horiek egunak hartzen, eta bueno, ba, mundu txiki honetan ba, toki bat egiten. Eta tendentzia be aldatzeko hori, ba, bultzada bat ematen. Europako aldean gu gara enpresa bakarrak bertako egurrakin lan egiten dugunak. Gure kompetentzia gehiena, potentena, Austrian eta Alemanian da. Hore dira multinazionalak dira eta beraiek egin bat egurrezko produktua saltzen duten multinazionalak dira. Beraientzat ez gara enpresa garrantzi bat izan orain arte, hasi gara oso garrantzuak izaten. Dekogu desbentasuna handi bat, gu eraikuntzak egiten ditugu. Gu ez gara egurrezko produktuak saltzen ditugun enpresa bat. Gu eraikuntza bukatzen dugu. Beraientzat referente handi bat gara. Ze beraiek ezin dute guk eman dugun pasua eman. Ze azkenean bilatuko ziren bere bezeruen kompetentzia. Enpresa honek balore asko dut horretan ausartak izan dira. Gauzak aldatzeko, kontrako zegoen mundu bat burrukatzeko. Da? Eta beraien produktuak eta teknologiak sartzeko hain merkatu txiki batian. Ez da? Eta ez bakarrik sartzea, ze baina erreza da, orain sostengarritasunen munduan ba, egurra modan dago. Ez da? Baina ez da horrela sekula izan. Erresuma batuan, edo Frantzian, edo orain gabiltza Bahamasen proiektuak egiten, edo Marrokozen proiektuak egiten, ba, bezeroak Bahamasetik etortzea gugana, guk beraien eraikuntzak egiteko, ba, bueno, ba, arro sentitzeko. Bai, ematen dio oso nortasun berezia. Ez da? Lehenengo, enpresa familiar bat izatea, enpresa euskaldun bat izatea. No? Eta gero bertako jendeakin oinarri sortzea. Hemen familia bat dira. Ez bakarrik enpresa familiar bat dago, bai, jendea familia bat. Da, danak ezagutzen dira, danak Gernikakoak, Ondarrokoak, Lekeitiokoak dira jendea dira. Eta hori, ez dira bakarrik langileak eren artean oso laguna dira. Hemen lehenengo hizkuntza da, jendeen artean euskaraz hitz egiten du, errestasuna euskaraz hitz egitea da, eta hemen oso presente dago euskara. Bai kultura aldetik eta bai balore aldetik. Eta hori zaintzen eta potentziatzen egiten gara. Gure hizkuntza euskara eguneroko lanean ba, klabea da, gero ingelesa menperatzea, kanpora joateko be, ezin beharrezkoa da. Askotan pentsali dela burruka bat hizkuntza artean, eta ez da burruka bat. Zenbat hizkuntza gehiago hitz egin eta landu, ba, aberatza bihurtzen da, bai enpresa eta bai gizartea. Agi izan behar dugu, euskara horretan dala izugarrezko potentziala. Oso horreza da hitz egite austriakoekin edo alemanekin, zebideaik mediti datoz. Orduan tradizioa, hizkuntza asko badatzen dute. Ona datozenean, ez da bakarrik natxituko paraje ikustea eta ze toki polita, ez da? Beraientzat euskal enpresa bat ikustea, beraientzat oso garrantzi handiko gauza bada. Beraientzat bertan, euskara kanporaronean izugarrizko balore ematen diote kanpoko jendeak. Euskal kulturaren barnean zaintzea, kultura potentziatzea oso balore handiko gauza bada. Eta ikusten dut bezeroekin,
eta ikusten dut kompetentziakin. Kezengo leman daukazela bi garrantzi. Bata da enpresaren apostua, eta hori merkatuan ezagutzera ematea, ez da, zera, egoin apostua euskara da, eta berean be gure balorea bat izan da, ba, jendeak behiakin dezan. Gu bertak konpresoak gara, enpresa euskalduna gara, urtsat euskara oso garrantzia handia duko, eta hori be guretzat oso balore klabea da. Etorkizuna egon behar da bertako mendia, bertako urra, bertako berekuntzetan gelditzea. Da. Hori izango zen ditzat zirkulo hori zarratzeko era. Da. Eta egoinen modeloa beste toki batzutara ematea. Lagundu beste tokit batzutara beraien mendiak, beraien zuaitzak zaintzeko eta balorean jartzeko eraikuntzak egitea.